Bueno, zilagun da inguruan itzingo pixatez, jaio? Bai, hemen gaina bitxikeri polit bat ere badagonen ingurun. Lehenengo eta behin, silabub hitze. Hau dator gehien bat, hor Frantzian bada txampan eskualde... Champagne. Eskualden ondon edo sileri, ardo zuri lehor bat edo ekoizten dena, eta hortik datorkio honi alde batetik sileri, sila, itzen zati bat. Eta bub hori da gehien bat hau oso ospetsu ezenez 15 eta 17. Mende hortan jerga edo olako Isabelin hortatik aparran bub hori. Orduan bi oik elkartzen dio sila bub. Horti dator gutxi gora bera. Eta zuk esan dezun bezala, hau, hor badau teoria superpolit hori, ez dakit nola hartu, alkola jartzen zela ontzinazpin eta gero behiei ezten zela zuzenen eta azkenen, esnea zehatzen zen bakoitzen, aparratatzen zitzaiola eta hori zela. Zagardoak inbeiten zala, eta haina zagardoa erabiltzen zagoetan badaude hor. Zer, zitizulan, hori mostu ingo zan, gainera. Bueno, baina ez dakit, baina justuko omentzen. Gauze zer den, pixkatonen ingurun edo ikertu nahi izan dula, eta hor bada The Guardian aldizkarin, olako elikaduran historialari batek zaten do, etzela oso zuzena izango hori desmitifikatzen do esanez, hau erregek edo gorteko pertsonai hauek beraien behiekin ibiltzen ziela antza, eizera joaten eta zai izango zela, zeren eta munduko behirik garbina izan dare, azken finen hori jestekin horrera, hilen bat hilek erortze zien, orduan errega etzela hola. Hoxe, eta logika guztia dut. Hor sartzen probadorian lanat, are probatu guzun, da hilek. Ez da probatu edo ez probatu, azken finen horrez badozu iragazten, hor hilek doaz. Ez, berak esaten do, likagaien historia... Behia gesten hilek? Ez zea, beti, zehoze, beti. Ardik jazten zaudenen ere, beti zehoze zikinen bat erortzen da. Txogozoa. Ja, imaginatzen egin ez horrezetan. Oia. Azken finen, ardik jazten dituzunen eta gero tankera botatzeko edo beti zehozekin iragazten da, tela batekin edo zehozerekin. Hori zuzenen ez. Orduan, honek esaten duna da, badela hor idatzi bat, non adierazten duen, sagardoa bezala, txotxen bezala. Esnea jetzi, esnea iragazi, eta gero txotxen, alkola eta... Esneetara. Bai, da horrek sortzezula aparrori. Bai, alkola eta gero... Eta zetistu bilen errezeta hori. Telebiztalako zikusgarri izango zen hori. Urrengo denboraldin. Gaur nik goiarakin jana idot, hau gerezikin eta eskura daukegun produktu hau